Berbak menditik dator. Baserritik, larretatik eta gure aberen ondotik. Gure arbasoek itxitako bideari jarraituz, abeltzaintza eta baserriko bizimodua gure herriko historiaren zatia eta nortasunaren parte dira. Batek esango dau zaletasuna arraroa dala, baina bilaron badakizue, bakotxak berea. Abereek gure inguruan be badauki euren leku. Landan garbi mantentzen, gure paisaia bizirik aukiten, eta orain, hain arriskutsu diren zuterik ez egoten laguntzen dabe. Zein da Ariatxateko altxorrik handiena? Gorbeiako larra. Gorbeia gure etxea, gure historia eta gure bizimoduaren parte da. Horregatik guztion ardura da zaintzea, gure aberentzat, guretzat eta etorriko diren belaunaldientzat. Honek berbak ezin dira maizu bide honetan urte luzez isilean eta eguneroko lanean egon diren Andra baserritarrak aipatu barik. Zeinek lan zuen eskuotan, zuen bizitzari baserriko zutaberik handiena. Danon ardura dala. Jaietan be zainitu daigun elkar. Ez dugu jarea edo eraso machista LGTBI+fobiko ez rasistari onartuko. Jaiek askatasunez, errespetu eta bildur barik biziz eta gozatzeko dira. Beraz, gozatu, dantzatu, abestu eta mar egin. ¡Fuera gato que jaie!